Open Government Partnership OGP ekimen multilateral berri bat da. Helburu hauek dituena: gardentasuna, gizarte zibilarekiko lankidetza eta teknologia berrien aprobetzamendua sustatzeko konpromisoak lortzea gobernuaren aldetik, gobernagarritasuna indartzeko xedez. 2011garreneko irailaren 20an eratu zen eta pilaren 17 eta 18an bere lehen bilera egin du Brasilian, gutxi gora bera berrogei tamar herri aldetako ordezkarien parte hartzearekin. Irekia, OGPren konferentziara joatea gainera, baliagarrea izan da beste hainbat herri aldek, batez ere estatu batuek eta resuma batuak, azken urteotan abiatutako eksperientziak biltzeko. Oro bat, proiektu bat abiatu da beste eskualde eta hiri batzuekin, bakoitzak egindako lana berrabiltzeko, bai teknologia, batez ere softwarea, eta bai ezagutza. Gobernu irekiaren zuzendariaren arabera, errepositorio komun bat egin nahi dugu, gure kimen guztiak erakusteko. Tresna hori, lagungarria izango da Open Governmentari atxiki nahi zaizkion beste administrazio batzuentzat.